Kaixo, nahi ongetorria gorko streamonetara. Gorko saioan, Aintzan eta Ibaiekin egongo gea, telesailak, filmak eta bideojokoak euskaratzen ibili izan dianak. Eta, bueno, pues, kontatuko digute pixka bat nola dagoen kontua, ba, euskarazko film eta telesailak eta bideojokoak topatzeko, eta, bueno, ba, pixka bat horren inguruan, eta hortik antiraka, pues, beste gai batzutara joko dugu agian. Ea zer kontatzen duten? Bueno, a ver, Ibai, a ver, esango bet pixka bat horrela. Ibai gonbiatuet bideojokoak euskaratzen ibiltzen dalako, eta, bueno, euskal bideojoku zalen pues, poziturri handia dalako. Eta Aintzane gonbiatuet azpititulatzen ibiltzen dalako, ba, pelikulak eta horrela, azpitulak.eus-erako, eta bar. Nahi balin bat zerbait gehitu gehitu zakezu, baina, bueno, osa hori hori zan, gauza garrantzitsuna hori zan. Nire aldetik bintzen. Hori da. Bai, nire ere beste gozasko bitu ditu, baina bueno, hori ere bai. Horregatik ez izkibuz dutzen niri aurkezpenak, beti... baina bai, horregatik nago hemen, hasi que be, ondo zana, bai, hori da. Hori da, a ber, nire dukat kuriosia bat, eta... Nola hasi zineten bakoitza zuenean, nola hasi zineten? Zer bultzatu zintuen pues, bideojokoak azpititulatzera edo bideojokoak euskaratzera, porque ez da horren beste azpititulatu gehiago da euskaratu, ez? Eta telesailak eta pelikula. Ba, bueno, ba, ni lehenago ere software librean aplikazioak eta itzultzen eta ibili izan naiz, baina ba, denbora baten nahiko utzita neukan hori, ba, ez dakit zegatik utzi nuen, baina, bueno. Eta Lucas Pope Papers, Please jokoa hasi nintzen olako blog estiloko bat zeukan ba, garapena nola izan zen, eta hor, ikusi nuen lotura bat, ba, Papers, Please-en itzulpen antzako egin zuen olako aplikazio txoa. Eta orduan, jo, ba, kriston jokoa da, pila bat guztetan zait, eta zain nuen, bueno, ba, probatuko dut. Eta hola zinitzen, itzuli nuen, eta gero egia esan da, ba, gamer hautsiako komunitateak, eta ba, emandako, ba, ez dakit, animoegatik edo, ba, jarraitu dut, eta, ba, bueno, hasiera, hola izan zen, apur bat, kasualitatez, joku bateatik. Vale, Ibai gauzat, oen konturatu naiz, agian dela volumena daukazu, la mikroaren volumena daukazu altu, jetxi, probatu zakezu jisten, ea obetan zuten da. Baina ondo, justo, Papers, Please izan zan, probablemente nik euskaraz ikusi nun lehengo jokua, jolasten, ibilizalako Jokin Pedreño, bueno, lehen beste izan bazokan, baina Jokin Pedreño ibilizalako hori jolasten, eta, bai, Hori nahi zidatzen, orain dela zenbat izan. Kristo nilusioa izitan hori ikustea bat, norbait itzulpena jolesten eta jo. Hori nahi zidatzen zan, nahi zitzuli zenun? Ba, uste dut, 2018 inguruan izan zela, baina ez dakit, igual bi urte atzeratu dut, edo ez dakit, oinola esaten. Eta... Bueno, oin dela asko eres. Bueno, a ver. Posturte edo. Eta zu, Aintzane, nola hasi zinen? Bueno, ba, nahi hasi nintzen egia zateko honek emango du Baskos por el Mundo, baina maitasunagatik hasi nintzen. Bueno, litxorekin ateratzen hasi nintzenean, ba, berak azpititulak.eus.com orduan portala kudatzen zuen, eta, bueno, berak botazian horronka, eta, bueno, nik aktivismoagatik, euskalduntasunagatik, eta, bueno, ikusentzunezkoak ere atsegin ditu dalako, ba, bueno, operatu nituen nire pelikula kutunerak igual direnak, eta horiek azpititulatzen hasi nintzen. Gerora azken urteetan ez dut gehiegi egin, egia esan. Bai egiten ditut, ba, bueno, norbaitek, ba, lenguan zuke egintzen nuen bezala, erronka botatzen duenean edo
zerbait azpitutulatzeko kolektiboki egiteko zerbait eskatzen duenean, ba, bueno, ni alduan einean apuntatu egiten naiz, eta horretan jarraitzen dut, baina bestela gehiegi gertzat egiten, momentu honetan, hori egia da. Badira, 10 urte, egin nituen 10 urte, bai, gutxi gora bera, 9-10 urte, hasi nintzela, egin dituen hainbat pelikula, baina gero ba, gaur egun gutxi egiten dut. Eta nola zuen sektoretan nola ikusi duzue ba hasi zinetenetik gaur arte gauzak aldatu dira, euskararen presentzia areagotu da, ez da areagotu, nahikoa ez da nahikoa, nola ikusten duzu hori guztia? Aportatu, osea zuen ekimenak ze harrera eduki du baita ere. Hori ere interesgarria. Bueno, nik bai ikusten dut oine bideojoko pila bat, bueno, pila bat. Euskarazko bideojokoak desente igo diela, horrekin berantziaren zerrendan, ba, ikusten die, bastakit urtero zenbat berri egongo dien. Baina, bueno, iruditzen zait lehen zegoenarekin, ba, bai, igo dela desente. Hala ere, oso gutxi da, munduan beste edozein hizkuntza begiratu ezkero, baina bueno, nik uste dut hori bai igo dela. Beste kontua da, itzulpenak ez badia ofizialak behintzat, ba, gertatzen dena da, bai, joko euskaraz dago, baina bakarrik ordenagailuan jolasten baduzu, instalatu ez dakizela, eta ez da gauza bera, orduan, ba, bueno, baina bai iruditzen zaitu oin desente igo dela, eta jokoan industria ere apur bat aldatu denez iruditzen zaitu oin joko motor batzuk daude, ez dakit, 4-5 motor erabiltzen dituzte joku gehienetarako, eta orduan horrek errazten du, baldin badakizu motor bat entzako nola itzul daitekeen, ba, errazten dizu gehiago egiten. Eta gero, eta lehen, bai, gutxi gora gara joko bakoitzak zeukan bere sistema, eta iruditzen zait alde hortatik ere askoz zailagoa zela. Azpitituluen inguruan, bueno, gu hasi ginean, edo, bueno, egia zateko Luistxo hasi zanean, bezak, 2011an, edo 2012an, edo igual pizkoa lehenago hasi zanean, 2009an, barduan, euskal mailan hori izan zegoena, bakarrik, Bolondresek sortutako azpitituluak zian, erdi pirateoan, jesten genitun torrentak, torrentekin batera jesten genitun SRT-ak, fitxategiak, inglesez edo gaztelaniaz, segun zertzegoen, edo beste hizkuntza batean izan zitekeen segun pelikularen jatorria zintzen. Eta guk egiten genuen, SRT hori euskarara ekarri, gure euskal ezagutza maila izan da ere, osea bakitzak altzuen neurrian, saiatzen ondo egiten, baina bueno, batzutan ez nahi ondo egon, baina bueno, saiatzen ginen. Eta webgunean publikatu, orduan egia da, pelikulaiek ikusteko, pelikulaien publikoa, ba bueno, aktivismo, euskal aktivismoaren jendearen artean izan bartzuen, nahi, osea ezinbestean, ze pelikulaiek ikusteko, hori, izan bertzen formatu jakin bat, jetxi bertzen un leku batetik erdi pirateatzen, txertatu bertzen nion guk igotzen genuen fitxategi hura, bueno, nahiko etzan bat ere erresa. Gero, hortik aurrera, gaur egun azpitituluak.eu webunean dagoen katalogoa 1500 pelikula inguru dira, baina horietatik 500 dira Bolondresek gutxi gora bera, erena gutxi gora bera Bolondresek igo ditugunak. Gainerakoak dira, alde batetik Eusko Jaurlaritzak Movistarrekin egindako akordio baten ondoren, data, open data plataforman daudenak, horiek batzuk hartu zituzten azpitituluetatik oso gutxi, barmen askatuta, sortzaile jakin batzuei, eta bueno, beste batzuk sortzen joan dira, ba ez dakigu zaizki nola, baina bueno, hor daude. Eta gero beste batzuk dira, ba Netflix eta Amazonetik hartutakoak, hola erdi
erdiaz, hartuta ere, baimen askatu gabe ere. Gaur egun segertatzen ari da, ba, bueno, Eusko Jaurlaritzako Open Data plataforma horretan daude dauzkanaz gain, eta ben gutxi erabiltzen direnak, nik esango nuke, eta guk Bolondresek azpitituloetan egindakoak ez dira inon erabili, nik dakidala, lehen esan dakoaz gain. Gaur egun Netflixek eta Amazonek sortzen ditu, bere eduki batzuetan, ez denetan, sortzen ditu euskarazko azpidatziak, baina dira, sortzen dituen ikusentzunezko berrietan, eta beraiek erabakitzen duten horietan. Ezakize erizpideen arabera, beraiek pentsatuko dute euskaldun jendeak gogo gehiago izango dela gauza bat ikusteko, beste batzuk ikusteko, baina, ezakit. Baina batzuk dira, beraiek erabakitzen dituztenak. Dauden katalogo, pelikula zaharretako katalogoetan eta la plataformetan daudenak, gehienetan ez dago azpidatzirik. Eta azpitituloetan egindako pelikuletatik ere ez dituzte hartu, ez dizkigut eskatu, eta ez dugu uste hartzeko asmorik daukatenik. Orduan, gaur egun egoera hori da, dagoena hori da. Gero, Netflixek eta Amazonek zeren arabera erabakitzen dute azpitulatzen dutela zerbait, eta zeren arabera erabakiko dute jarraitzen duten edo ez, ba, hori ez dakigu. Hori da, gaur egun egoera. Hori da, gauza, niri asko egiten diten, atentzio asko egiten diten zerbait, ez? Dagoela, nik beti jartzen dut adibide berdina, baina eske nire seriego konetako bada, Schitt's Creek deitzen zen. Schitt's Creek, Movistarren egon zen, eta zegoen dena euskeraz azpititulatua, pasatu zen HBO-ra, eta ezago euskeraz ikusterik. Akordioa dalako Movistarrekin, Eusko Jaurlaritzak Movistarrekin, eta Movistarretik ateratzen balin bada, agur azpitituluak eta iruditzen zait hori irresponsabilitate bat. Bereziki, Movistarren daudelako gauza asko temporalki. Osa, baude gauza batzuk luzerako, baina gauza asko egoten dira temporalki. Eta gartzen dira, bai. Hori da. Bai, ez daude katalogo batean, ikusgai hola betirako. Eta hori iruditzen zait, bastante kriminala gertatzen den egoera. Eta bi jokuen kontuan azpititulatzen, porque, kao, Elena esan duen, dabil txatean jendea komentatzen, eta esan du batek, neuri Baiosek eman zidan lehen bultzada, Outer Wilds itzuli nahi nuen eta bera izan zen, ole egin azaldu zidana. Ta Zitalkok esan du, Luis Txori erakutsi nion SRT-ak automatikoki itzultzeko aplikazioa, porque egin du sistema bat itzultzeko... Ba, niri ere esan dezala, porque nik erabiltzen dut beste bideo editore baten bitarteko tresna bat erabiltzen dut, así que. Ba, eta ordenpekoa da. Ez da librea. Bideojokoak itzultzeak, azpitituloak, pelikulaten azpitituloak, a ver, lanadia, baino teknikoki esan dezakezu SRT bat. Bai, bideojokoak azpititulatzeak errespetu gehiago bezala ematen du. Horren zaila da? Edo, badago, baude tresnak nola itzateko jende ezberdinak parte hartzeko horretan? Edo da zerbait oso ezagutza teknikoa asko eskatzen duena edo ezakitu? Nik uste dut bai ezagutza apur bat eduki behar da, baina zorionez, modin komunitateari esker uste dut, ba daude tresna desente, ba jokoen testuak aldatzeko, edo testurak edo irudiak aldatzeko, ze batzuetan, bueno, ondo esan duzu, bentsat nik egiten dudana, eta bideojokoak azpit titulatzea gutxi gora bera, ze euskaraz ahots aldetik uste dut, iaz edo irten zela joku bat, euskal garatzaile batzuena, kotxe joku bat, edo ez dakite lakarrera joku bat, uste. Baina orokorrean beti da, bat ez duaz, noski, bestela ja bizkoizketa bat behar duzut. Asko zaila bada. Eta hori, orduan, badaude tresna batzuk, ba, testu horiek editatzeko, baina naiz eta jarrai bideak eta gutxi gora bera eduki, foroak egon,
ez da horren erreza. Nik orain azkena itzuli dudana tunik, ba, berez itzuli nuen, uste dut iaz itzulita naukela urte bukararako, edo urtarrilean edo, baina zegoen formatoagatik ezin nuen, ez nuen lortzen instalatzaile bat sortzea. Eta ba, kasualitatez, aurreko jokarekin ba, deskubrituren gauzaren bategatik, ba, orain guain ja lortu dut ba, instalatzaia sortzea, eta askotan zaila izaten da testuak non dauden aurkitzea bakarrik. Baina, bueno, ba, horretarako dago komunitatea, azkenean gamer ontzian Telegramen itzultzaien kanal bat dago, eta claro. Horre ere ba, laguntza behar duena ba, galdetzen du, eta adibidez ba, lehen esan duzu ezitel, ba, egin du adimen artifizial bidez itzulpenak egiteko lako tresna bat, eta... Jarri du esteka bat, orain, bere itzultzaile neuronalaren mobidarena. Eskerrik asko. Orduan, ba, komunitateari esker, ba, errazagoa da, baina... Bai, jakintza minimo bat eskatzen du. Hasi nintzen joku bat, neri karta jokuek flipatzen diate, eta hasi nintzen karta joku bat itzultzeko nahietan blokeatu nintzen eta berrartu behar dut, baina blokeatu nintzen eta zurrumilo baten sartu naiz utzi eta daukagana, baina berrartzeko asuma daukat. Eta, klaro, komunitateak asko laguntzen du. Badago, bideojokuen kontan badago komunitatea, eta nahi balin bazue komunitate horren... Tara gerturatu, pues, ibaiosi datzi aldiozu edo gaimerauntzi antaldean ere probablemente proposatzen badute, pues, informatuko diete. Gaimerauntzaren Telegram taldean, esaten dut. Vale, eta badago komunitate bat, tipo elkar laguntza, o sea, nola egiten da, azpitituluen azter da, oso... oso pertsonala, nik dakidala, ez bada momentu jakin batzuetan, ba, hola, ba, zer esango izun, nigo horretzat eta dibidez egin genula behin, Estongaleko iskanbilen inguruko dokumental bat, ba, itzuli genuen hainbat personen artea, baina oso gauza puntuala. Normalean da, bueno, pelikula atxegin dut, eta saiatuko naiz azpidatziak egiten, eta pixka bat bakitzak bere komunitatea, bueno, gure artean ezagutzen dugu elkar. Orduan, norbaiteke erronka bat botatzen badu, ba, badago aukera gure artean egiteko. Gero bakitzak ze denbora gaitasun dauka momentu zehatz horretan, ba... Horra arazoa gehiago da, egian, bueno, osea, komunitateak baude eta funtzionatzen dute, baina komunitate horietatik kanpo agian, ez? Zailtasuna nahi iruditzen zait euskeraz momentu honetan daukagula arazo bat konkretuki, eta dala, zailtasuna euskaltzale aktibo nahi balin bazu desan ez danak euskarazko dukia egon badagola jakiteko. Osea, azpitituluak.eus edo ibaiek egite ditun euskaraketak ezagutzeko zinezale edo bideojokuzale euskarak bai. Zinezale edo bideojokuzale konbentzional batek. Eta hori da arazo bat. Bueno, oso zaila da, ez? Hori, ba, plataforma guztietan aldarrikatzen dugun kontua da, ez? Dena dela, osea, edozein aplikazioetan euskara sortzen dan edukia identifikatu alitzateko eta behiatzeko dauden zaitasuna, akortik hasita. Eta, ba, bueno, edozein ikusentzunezko eta komunikazio arloetan berdina gertatzen da. Googleen ere gertatzen da, edozeinetan gertatzen da. Googleen euskarazko iragarkia jartzeko, nahi saiatu nintzen duela hilabete batzuk, eta hasieran ezin zan, gero alda, baina ez ditu edatzen. Bai, jartzen euskaraz eta onartzen dizu, ordaintzen dizu, baina hor gelditzen da iragarkia, ez da inun argitaratzen, hasi que horrela gaude. Ba, eta bideoioketan adibidez, lortzen baduzu ofizialke itzultzea oso zaila dela, jokoaren garatzailea edo banatzaileakin edo harremanetan jartzea lortu behar duzu, lehenengoko gauza hori nola kontakatu, bai. Berakin, oso zaila. Gainera izaten da oso desiguala, ez? Osea, garatzaileak askotan
nik behintzat sumatzeitu turruti bezala. Zuk harreman gehiago daukazu eta agian jakingo duzu, baina nik sumatzeitu turruti bezala eta agian bereien gana iristeko zailtasunak edo. Bueno, nik normalean eta uste dut normalean itzultzen ditugun jokoak izaten direla indi jokoak, ez ja claro. Enpresa erraldoienak, orduan, bueno, askotan igual pertsona bat edo bi daude horratzetik, eta kontua zer da, ba nik ofizialki jartzea lortu nuen bakarrean, Twitter bidez idatzen nion. Enaukan beste kontakturik, eta lehenengo aldiz idatzen nionean ez idan kasurik egin, segurenik ez zuen irakurri ere ez. Bigarren aldiz badazpadera idatzen nion, eta ba, sorte hona izan nuen. Eta. Baina, hori, zaila izaten da, eta gehienetan erantzunik ere ez duzu jasotzen, nahiz eta esan, bueno, lan hau egin dut, baina doainik da, mesedez ofizialki jarri, eta... Eta hori ekoizle txikiak direnean. Hori, diot, ekoizle txikiak direnean, ja erraldoiak direnean. Bai, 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 eta adibidez ofizialki itzultza lortu nuen honek beste joku bat daukat itzulita, baina hor ja esan zidan zailagoa zela, banatzaile aldetik, eta dauden kontratuak, eta orduan, bai, ez da erreza. Eta gero, lortzen baduzu ofizialki gaitzea ere, badibidez, Steamek ez dakiz bat urte izango dituen, baina aurten uste dut gehitu duela euskara hizkuntza posibleen artean. Gero, orduan, ba, orain bai, Steamera doanak bilatu ditzake euskaraz itzulita dauden edo euskaraz itzulita moduan markatuta dauden jokoa. Asko ez dira egongo, ez da... Euskara ez daudela ere ez da egongo, ez da? Claro. Eta orduan, hori ofizialki. Ez badago ofizialki itzulita, ba... Zen, ofizialki ez badago itzulita, konsoletan ezin da erabili, behintzat konsola modifikatzen ez balin bazu, konsoletan ezin da erabili, ba, osa, ezin dituzu sartu. Eta konsoletan dagoen arazo handi bada, daude milaka joku eta milaka egitatikan bi daude euskeraz, eta gaina ez balin badituzu markatzen euskeraz bezala, pues a ber, zeinek aurkitze ditu. Claro. Porque ez dia jokuak portak dituztenak, gainera. Osa, claro, orduan, dia joku txikiak oso gutxi eta gainera milakaren artean, ez? Orduan hori oso zaila da horri ikusgarritasun ematea. Ez bada hau pasatzen da zerbait, jokalari arrunt batek ezin du aurkitu, hola kasualidadez hori euskeraz dagoela. Osea, ez bada bilatzera doala, osea, norbaitek esaten diola. Horregatik iruditzen zait oso garrantzitsua zaletasun batzun inguruan sortzen hasi dian zirkuloak, ez? Adibidez, gameruntzi izan daitekena, euskeraz agian nik esan, osea, pelikulena nik esan nuke gehien bat zinema gomendioak edo horrelako Telegram taldeak, ez? Euskerara, euskeratik begiratzen dutenak mundua. Eta irutzen zait, hoiek sortza oso garrantzitsua dela, pues, interes hoiek ditun euskal jendeak eukitzeko referentziak eta eukitzeko nora jo. Baina bestela oso zaila. Neri pasatu zaiten gauza bat, da, etorri zait, bueno, egon nintzen, telebistan atera nintzen behin, aterazalako manga bat jarri zutelako euskeraz. Eta egin ziguten elkarrizketan eri eta Mirairi. Eta etortzen zitezkian gurasoak, eta horrek atentzio asko ditu zian. Etortzen zitezkian gurasoak galdetzea mangari buruz. Baina, ezken, agien ere zein mea labei gustatuko zaie. Baina nezan etortzen interes berea zeukan, oza, ulertzen, bere interesa zan jendea zan etortzen. Etortzen zian gurasoak, eta etortzen zian, edo etortzen zian irakasleak. Baina, falta da hori. Falta da espazioiek iristea zaletasun hori daukan jendearen gana, konkretuki. Ez? Bueno, eskuntzan txertatuko balitz, agian urrats txiki bat izango litzateke. Ez nahikoa. Ez nahikoa. Ze, bueno, nik ustete, hori, jasotzen ditugun ikusentzunezko iturri erraldoia, mega giga iturri kantitatea, ba, egunean zehar, ba, pila da, eta euskeraz ez badezu bilatzen, ez daizu etortzen. Ez dauzkagu gainera baliabideak, ez daukagu banaketa zirkuitua, ez daukagu ezarrez, orduan. Ez daizu iristen, eta orduan, neskamutiak dabiltza bere mugikorrekin, bere ordenagailokin, bere trastekin, mundua deskubritzen gaztelaniaz edo inglesez.
Bai. Gainera, osea, neri pasaden zait, nik askotan esan dut, nik ikusten dut YouTube pila bat inglesez. Osea, asko, baina asko ikusten dut. Eta, kao, hori da oso gauza komplejua. Osea, momentu honetan egin behar diogu aurre, gaztelerazko munduari inglesezko mundu, bueno, aurre. Osea, nahi, gure espazioa lortzeko, gure espazioa sortzeko, dauzkagu gaztelerazko, frantsesezko eta inglesezko mundua, diala, erraldoia, eta askotan gertatzen dena da, gu iritsi gaitezkela gauza txikietara. Bai, ba hori, ba, bideojoku topenak momentu honetan ezin dugu amestu euskaraz egotea. Film topenak ezin dugu amestu egotea euskaraz bikoiztua. Eta, klaro, horrek egiten du, ez, hizkuntza batzutan, daukazu mundu guztiak ikusi nahi duena dago noberena, eta gure hizkuntzan askotan ikusten dituzu gauzak, pues, zure hizkuntzan daudelako, baino ez interesatzen zaizkizulako berez, ez? Eta hori agian, pues, arazo bat ez den daiteke. Etorkizunerako, nola ikusten duzu? Hori lehen esan nola. Gutxikia ginean, topea, zan, dragoi bola, eta euskaraz egoen, eta horrelako beste pila bat, eta euskaraz. Eta hoin, ba... Gaztago. Bai. Bueno, ba, horren inguruan, ba, orain sortzen ari dira mugimendu horik, horiek, ez? Da, Bizka bat Eusko Jaurlaritzari nola bait exigitzea, eskatzea, edo ba, bere aldetik jarri dezan, ze, bueno, datorkigu mundo digital erraldoi bat gainera, eta badakigu inteligentzia artifizialaren bitartez, hemendik urte gutxira, nahiko gertu dagoela esango nukenik, bikoizketa edo itzulpena ez bikoizketa. Itzulpena ikusentzunezko plataforma guztietan automatikoa izango dela, eta igual euskera itzultzeko era aukera izango dugula, baina bitartean euskal kultura, euskal sortzaileak, euskal industria eta euskararen etorkizuna bilatzeko bideak aurkitu behar ditugu, eta hiru voluntario aktivisten artean ez dugu egingo hori EAE Nafarroa eta Akitaniako gobernuen bai. Ardura eta ardura da beraiek egin beharko lukete bere, bueno, gure laguntzarekin nahi badute, baina baina beraiek eta ardura hori, ez, eta sortzen dien gauza gutxi hoiak zabaltzeko eta laguntzeko, uste dut bai ardura eurena dala, bestela oso zaila da voluntarioekin. Ba, hori lehen esaten zen una, bideo joko ekoizle handien gana zer pegiarekin goaz gu, eskatzera. Claro. Aizu. Apuran lobi lana egiteko ere, ez? Hoxe. Zarpegiarekin. Baina zuek zenbat iztun zeate, eta zuek zenbat iru dauka zuet. Ez gaituzte hartzen ere. Osea. Neri iruditzen zait, hor daudela, hainbat arazo eta arazo bat, konpontzeko dagona, eta nik uste jarri behar dela hor atentzio pixka bat, da espazio digitalari, ulertu, bai, espazio digitalari atentzio gutxi jartzen zaiola euskalgintzatik geroz da gehiago, baina atentzio gutxi jarri zaiola historikoki. Zan dezagun historikoki. Atentzio gutxi jarri zaiola eta horrari dela mundu bat garatzen eta askotan ikuste. Ta, bueno, hau da nire iritzia, osea, hemen norbait fusilatu behar badan inaiz, baina iruditzen zait askotan kontrajarri diala, ez? Gu eta haiek, eta osea, eremu digitala haiek eta gu gea beste zerbait. Ez dakit txalaparta jotzen edo trikitixearekin bizi gean batzuk. Baina irutzen zait horrek malgibere ekartzen dit burura. Kontra jarri dala hori, eta irutzen zait hori dala ideia bastante galtzalea. Osea, euskaldunak bagaudelako mundu digitalean eta ongea aspalditik. Ez gaituzu ikusi ados. Baina egon bagaude eta naturala da, eta nahi duguna da euskaraz bizi hemen ere. Eta iruditzen zait hori askotan, joe, kostatzen dala, ez? Gai hori naturalizatzea. Neri, nahi, ez, ez,
Bai, segi, segi. Esan, esan, esan. Bitxieraz, imaginatzen dut, hori pentsatzen dutenak ere, denbora danean, mundu digitalakin ez dakite, Netflix ikusiko dute, edo YouTube sartuko dute, edo bideoia probatek jolazteko dute, orduan, eurak ere konsiente izango die, gaur egungo bizitza, zati handi bat digitala badala. Bai. Eta horrere, egon barko gara, bestela. Bestela bizitzako zati handi baten desagertu da gure hizkuntza. Gure ikusentzunezkoak mundu digitalean daude gaur egun, ez dago ezer digitala ez denik. Bai. Margoak igual ez dira digitalak izango. Bueno, neurri batean ere bai. Bai, baina bueno, bai, nik ulertzen dut, mundu analogikotik datorren kulturak ere bere lekua aurkitu behar du, baina bere lekua mundu digitalean dago. Ze. Eta egongo da, ze ez dago besterik. Esan nahi den, ba, karo, joango zea kalera eta ikusiko dituzu gauzak, eta aurrez aurre edukiko dituzu harremanak, eta ukimena ezinbestekoa da, bai. Bai. Baina, datorkiguna digitala da, osea, dena dago mundu digitalean. Mm. Batak ez du besteak entzen, egingo ditugu edo emango diogu indarra, bueno, emango diogu, saiatuko gara bikoizketa bultzatzen, pelikulen ikusentzunezkoen bikoizketa bultzatzen, horrek ez duken zen, nun egongo da pelikula hori, morrego, plataforma digital batean egongo da, hori ezinbestean. Bai, hori bastante gauza garrantzitsua. Eta aipatu duzuen gauza batek interesa pizten dit, ez dakit asko, eta zuek jakingo zuen baino gehiago, orduan, egokia da galdetzea. Ni hori, ni, ba, kizuen bezala, eta, a ber, ba, kizuen, osea, obioa da, Twitchen ibiltzen naiz, esan barren, Twitchen ibiltzen naiz, oso ondoneko Twitchen zaude. Venga, Twitchen zuztenean esaten Twitchen nabilela, eske, benetan, oso ondoneko. bueno, pues hori ez, pues Twitchen nabil. Eta orduan, kao, gertatzen dana da, euskeraz, ni euskeraz egite ditu zuzenekoak. Baten bat egin dut gazteleraz, ba, nire Andaluziako lagun bat elkarrizketatu nuen, eta horrela, baina normalean euskeraz egin dut. Eta, kao, hor gertatzen den gauza bat, Twitchen bereziki dala zuzenekoan oinarritua eta, ez, interakzioan oinarritua. Orain ez nago kasu, osea, ez nago erantzuten txatari, baina dena irakurtzen nago, osea, irakurtzen dezuen, osea, idazte zuen guztia irakurtzen dut, baina hori ez nago sartzen txatean orain komentatzen. Baina bueno, hori, claro, interakzio oso garrantzitsua. Ta zer gertatzen da? Euskara hizkuntza minorizatu bat eta gainera euskarak adibidez Twitchen ez dauka etiketa. Orduan, zer gertatzen da? Kostatzen da asko euskaldunek topatzea eta baita ere gertatzen da besteek ez zaituztela ulertzen. Orduan, nik horregatik pentsatu dut itzulpen sistema automatizatuak eta horrelako gauzak superinteresgarriak diala, porque eske aldatu ezakete guztiz eduki sortzaile bat egotea euskeraz gauzak egiten, baino gero besteak bere hizkuntzan ulertu alizatea, eta eske horrek espanditzen ditu, osea, espanditzen mundu berri bat sortzen du. Hori oso liluragarri urutzen zait. Baina ikustet hori gertu da, gola. Baina ikusiko dugu, dena den, gertu egondare euskara sortuko dugu. Eta beste batek inglesez hitz egiten badu, ba, itzuliko dio sistemak euskaratik inglesera. Kontua da, berak ez du euskara ikasiko. Berak ez du euskara ikasiko. Baina guk gure jarduna eta gure bizitza euskara egingo dugu. Horria. Horrek entzen duena da, ez dakit aitzakia edo... Bai. Bai, ez esaten da nori bajo, bada espada be, gazteleraz edo inglesez egingo duz, euskaraz eginda nork ulertuko nago. Efectivamente. Bueno, baina, bai, ez, baina euskaldunek euskaraz egin beharko dugu, eta hori, bueno, esan nahi, Eusko Jaurlaritzaren ardura izaten jarraituko duela. Gure hizkuntza zaintzea, gure hizkuntzaren etorkizuna eta gure kulturaren etorkizuna sustatzea eta bermatzea. Gure ardura bada, Eusko Jaurlaritzarena ere bada. Baina dira, esan nahi, konsumorako etorkizunean sortu halko dugu euskeraz eta horrek suposatzen da teoriaz. Audientziaren arazoa ez luke sortuko. Ze ikusi halko gaituzte Indian, Nueva Zelandan, edo bueno, hori da nire
Bai. Nik uste dut gertatuko dala, eh? Beti ere, itzulpen automatiko hori euskera barneratzen badu. Eta euskeratik beste dozin hizkuntzara itzulpen erreala eta denbora erreala gertotzen bada. Eta ondo egiten bada. Bai. Seguranik beste hizkuntzekin baino beranduago. Beranduago, claro. Hor dago, kontu horraldoi bat. Por cierto, sustaturen 20. Urte urrenean, uste torrun izan zala, zuzenduna zu oker banao, baina egontzan parte hartzaile bat Facebookekoa, edo metakoa, edo, bueno, dana alakoa, hitz egiten horri buruz. Neri bai. Sonatzen dit orduan izan zala, eta super, bon, neri daukadala ezagutza gutxi horren inguran, super interesgarri egin zitzaian, nahi balin badezu ikusi. YouTubeen dago ustez. Bai. Zitalgok esaten du, gaur egun etiketatu zenezake euskara, baina beste hizkuntza batzuk bezala, bai. Baina etiketatu ezakezu, ez dago etiketa finko bat, esan nahi dut. Eta nola, ez dago etiketa finko bat, pertsonak jarri behar du euskara. Osea, pertsonak idatzi behar du euskara, edo bilatu behar du euskara. Hori, asko zerrexagoa da, zerrenda itxi batean, etiketa bat egotea, jende guztiak ikusten du, eta zuk balin badakizu emango diozu, baina... Euskaldun aktibo ez dan batek euskara idaztea improbable iruditzen zait. Gerta itekela, baina improbable iruditzen zait. Pertsona. Bilaketa kontziente izan behar duela, ez? Bai, hori da, hori da. Taka, oneri horre asko mugatzen, oza, asko zalantza asko sortzen dizkit. Baina negia esan, asko sinisten dut etorkizun horretan, oza, iruditzen zait oso panorama interesgarria etorri daitekela. Nik ez dakit horrek, hori da beste gauza bat, nola eragingo duen gauzen kalitatean, edo nola eragingo duen itzulpengintzako profesionaletan. Nik uste badagola espazio bat, zuek abertzer esaten duzu, baina nik uste badagola espazio bat, itzulpengintza automatiko azkarra, eta profesionalen artekoa, oza, bi mundu ezberdin uler daitezkeela diala, bat txapuzeroa, baino dala momentuan ulertzeko, eta gero bestea, ez, lasaiago eta konsumo, ezakit, ez, ezago baterako, konstienteago edo lasaiago baterako, eta irutzen zaitori interesgarri izan daitekeela. Bai, hori, lehen urratxa batean behintzat izan daiteke, ba, orain itzultzaile neuronalarekin gertatzen den gauza, bera, zuke erabili dezakezu, eguneroko gauzak itzultzeko eta itzultzaile neuronala, eta baina berrikusi egin behar duzu, eta zuzendu egin behar duzu, eta gero kalitate honeko itzulpen bat nahi baldin badezu, ba itzultzaile profesional bat behar duzu. Beste kontu bada. Mm. Ba, baina, bueno, asko aurreratu da, eta nik Googleen, ez dakit, Txinako norbaiten bideoak ikusi izan ditut, zuzenean euskarara itzulita, eta ulertzen da. Baina hori da, ulertzen da gutxienez. Eta, bai. Bueno, bai. Orain dago gauza bat, bueno, orain, nik deskurrituet aurreko astean, eta superinteresgarri irutitzean, dago tipo bat, monstroa YouTubeen MrBeast deitzen dana, ezagutzen duzu, MrBeast. Da pertsona, bueno, sin más, ez da bereziki eragin super tal, baino oso pertsona, eragin handia daukan pertsona. Jende askok ikusten dut abar. Eta lehen zeukan kanal bat gazteleraz. Zan, bere bideoak gazteleraz doblatuak. Baino orain dena duka kanal berdinean. Eta bere kanalean, bakarrik ikusiet, dago audioa aldatzeko aukera. Eta orduan, YouTubeko bideo batean aldatu zakezu audioa. Osa, liluragarria. Eta hori automatikoa. Ez, berak dauka, ezen berak bikoiz, osa, kriston pastizala dauka, eta berak dauzka bikoizketa taldeak edo, eta orduan dena da bikoiztua. Osa, da aktoreak, dia izkuntzako itxan. Googleen bai ikusi dut bideoaren baten edo, adimen artifizial bidez itzulita, eta uste ingelesa, gaztelera eta hizkuntza gutxi batzuk zituen, eta kalitatea nik ez nuen igartzen itzulpen adimen artifizial bidez. Buen,
Laister euskara da. Kontua da, lehen zuk esaten zenura, ze neurrian egongo da euskara itzulpengintza automatiko horretan beste hizkuntza handi hoien edo hitz egin da, bueno, Jesus esango dut. Hiztun gehiago daukaten hizkuntzen mailan, ba hori, neurri teknologia horietan, ez? Hor ere borrokatu egin behar dugu, suposatzen dut. Bai, neri sonatzen dit, esatezala Facebooken hitzaldi honetan, euskeraz zegoela sorkuntza gutxiago edo, oza, nik ulertu nun kontzeptu izan zen, makina elikatzeko material gutxiago zegoela, eta nola material gutxiago zegoen makina elikatzeko gutxiago entrenatzen zala beste hizkuntzekin alderatuta, eta orduan akatsak eukitzea probableagoa zala edo imperfektuagoa izatea probableagoa zala, ez? Hori da. Bueno, orduan horretarako ere, ba, ikusentzunezko eduki euskaldun gehiago behar dugu. Bai, bai. Bueno, ikusentzunezko eduki euskaldun gehiago behar ditugu orokorrean. Orokorrean. Baina bai, honetarako ere bastante interesgarri izango zen. Hau da pertsonala, baina agian balioaldio jendeari ideiak eukitzeko. Nik beti aipatzen dut, nire, bueno, kasu honetan pelikula, baina nire itzulpen favorito, azpititulo favoritoak, osea, benetan, beti izango dut, baina eske kresto nahi iruditzen zait, da Ana Moralesek egintzun Rocky Horror Picture Show, mesez zeona, osea, eske mesez zeona. Benetan, ikusi euskeraz. Osea, ikusi pelikula eta ikusi euskeraz. Osea, eske zeona. Zeon, eski benetan oso fuerte gomendatzen zuet. Bai, oso fuerte gomendatzen zuet. Osa, dago oso... zen, kao, a ber, nik itzuli ditut gauzak, nik azpititulo desente inditut gauzenak, ez igual pelikulenak, baina bai, dokumentalak eta horrela. Eta ni naiz ultraliterala, osa, nazkagarriki literala. Eta hori ez, tio, eta hartze ditu, eta jokuak sartu behar ditunean, berak sortze ditu euskeraz, eta oso goi da, oneri asko usten zait. Asko usten zait, oso fana. Ez, esan bar nuen, Anaren inguruan, claro, hor nabaritzen dela, Ana, itzultzaile profesional, bai, bai, ona bai, da, claro, oso ona da, eta claro, hor ikusten da aldea, bai, bai, hala da. Hori da, jokoak itzultzen ditugunak, gara, adibidez, voluntarioak, eta claro, bakoitzak daukan gaitasunan arabera, eta hori da, pasatzeko guan arabera, baitzulpen hobeak o kerra irtengo dira. Ni nere eta itzultzen profesional batekin, ba. Nere gogo guztiarekin eginda ere, ba, es errepasatuko dut hainbat alditan eta saiatuko naiz oso ondo egoten eta eskatuko diote ondokoari errepasatu desan ere, baina ez dut inoiz egingo Anak egingo den moduan. Ba. Odan, lehen esaten nuena, itzultzaile neuronal batek egingo du oso ondo, baina ez du inoiz egingo Anak egiten duen moduan. Nire uste. Denetari behar dugu, itzultzaile profesionalek egindakoa, voluntariak egindakoa, eta adimen artifizialek egindakoa. Neri irutzen zait, bereziki interesgarria, hori ganera, dalako adibide bat, esateko, begira gauzak ze guai egin daitezken eta ze ondo geratu daitezken euskeraz. Porque gertatu zait, Netflixen ikusi nun, ez nahiz guatzen hula zan, pelikularen izena jatorriz. Ba, erdera zan, Las Nadadoras, usteet, pelikula. Ez nahiz guatzen. Bueno, berdin du. Vale, The Swimmers, barkatu. Osondo. Benetan, hau. Bueno, pues pelikula hau oso gaizki zegoen itzulita. Zegoen oso gaizki itzulita, eta zegoen Netflixen. Zan, itzulpen ofiziala Netflixeko. Eta gogoratzen ez, ateran ditula argazkiak de mesez nola jarri ezakezu hau, itzulpen ofizial batean, honegatik kobratzen zaude. Eta orduan iruditzen zait super interesgarria, porque joder, Bolondresen espazio batean dago itzulpen bat, benetan super topa, eta gero Netflixen daude horrelako itzulpen eskaxak, ez? Eta hori reseñable iruditzen zait. Baina, hau den azetorren galdera batera, eta zan, nik nire preferentzia kontatu nahi nule lehenengo, zude galdera itik orain. Zer da, bereziki gustatu zaizuen zerbait, bai itzultzea euskerara edo jolastea edo ikustea euskeraz. Jendeari ideiak emateko. Baina zer, adibidez, nik itzulitakoa edo...
edo esan dut edo euskaratza edo ikus, edo jolaste euskaraz, osea biak izan daitezke, edo zuki itzuli eta gozatu ez du nahi itzultzen, edo bereziki gustatu zaizuna hori itzulita ukitza, edo zerbait ez duzuna zuk itzuli baino esatezula jo, bau superguai dago eta jolastu beharko zenukete. Ba, nik nire kasuan itzuli dudan pelikulen artean asko disfrutatu nuen American Beauty itzultzen. Eta asko kostatu zitzaidan Pulp Fiction itzultzen. Da dena fak, eta erekien zer gehiago esan arraio kentzeko eta ez esateko. Bueno, oso zaila izan gertatu zitzaidan, baina bueno, nire pelikula gutxunetako bada, eta bueno, ba, egin nuen. Hor dago, al nuen moduan egin nuen. Eta ikusi edo erabili euskeraz, ba, ez da egitu, nahi momentu honetan. Edo zer gauza euskaraz ikusten badute postu biten, naiz, eta horrekin kitxo. Nik itzulitakoa, ba, dudagabe nire ustez Hollow Knight, zera, bueno, bihotzean dupeten joku bat, eta nire ustez beretan berezi dau. Eta bestela, ikusi, denbora pila bat nabil Outer Wilds jolastu nahian, ondiokan erosi bai, baino ez dut proba orduan, ezin dut asko esan. Baina Aragami uste dut dela olako ninjan joko bat, hori desentu guztu zitzaitan. Bai. Neri, gustatzen zait, bueno, gustatu zait, kutrea da, baino eman zizkian vibra super guaiak, kopanito? Ah, vale. Osa, bueno, bai, kutrillo, baino, bai, oso rollo eman zean, kopanito? Eta gero, azpititulatu da, argita garbi Rocky Horror Picture Show, eta bikoiztu da, esango nuke Nimona. Nimona neri, bueno, komika asko gustatzen zait, egilea bera asko gustatzen zait, eta euskaraz jarri zuten, uda honetan jarri zuten Netflixen euskaraz, eta gomendatzen zuen superfort. Horiek dian ere, hiru... Gero, nahi horrein gogoratzen ari nez, azpitituloen artean, nahi personalki asko gustatzen zaizkit Jose Arantzabalek egiten ditun azpitituloak, baina ez dut pelikula zehaz bat aipatuko, joan azpitituloetara eta bilatu bere lanak. Eta gero Totoro euskaraz ikusi alizatea, bueno, euskal azpidatziekin ikusi alizatea, ba asko gustatu zitzaidan. Da oso pelikula maitea niretzat, nire semearekin ikusteko modukoa eta bueno, oso gozgarria. Ez, azpitituloekin. Giblin pila bat badaude euskaraz eta ez da nire. Bai, ez. Hor gauza bat, zen neri pasatu zait, ni batzutan egonez bilaketa aktiboa egiten eta kostatu zait. Azpitituloak daude, baino pelikulak ez daude, hori pentsatzen dut eskubide kontuen gatik izango dela jaleotan esartzeko. Nola aurkitzen dira pelikulak? Osea, esan nahi dutena da, ni egon naiz batzutan pues jendeari errezteko, ez? Pelikula eta azpitituloak elkartu eta horrelako gauzak egiten. Eta, itxun, kendu ingot, porque hemen mezuak bialtzen hasi dira, ezakiten zundan, baina, bueno. Hori, eta askotan ez dut aurkitzen pelikulak. Askotan ez dut. Bai, ez da, hori oso... komplikatu da, hori. Googleen torrenten bidez egiten genuen, gero eta zailagoa da hori ere. Bai. Gero eta gitza gehiago jartzen zikiate ikusitzen eskai. Eske azkenean, daukagun arazo bat nik uste euskalgintza digitalean, hasi naiz deitzen euskalgintza digitala, horri nola bai ditzarren, baina iruditzen zait, ba, izan daitekela euskalgintza digitala. Daukagun arazo bat, da, voluntarioek egiten dugu guztia. Osa, guztia voluntarioek egin dago. Eta orduan, gure altxor haundiak dira gamerauntziako itzultzaileak, euskalen kodings eta azpitituloak.eus.
Eta izan behar nuen euskalen kodin zen, suposatzen dut, batzuk. Batzu bai, batzu bai. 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 Ez, zorionez, euskalien koinzen, ni baino gehiago enteratzen dira, eta batzuk errexago aurkitzen dituzte. Orduan, bilatu hor, bazpada, baino batzutan, pues ez daukate, edo, bueno, dena alakoa, porque horrere, pues, osea, bai, arriskutxo irutzen zait, gehala, hizkuntza minoristatua, eta gainera hizkuntza minoristatua ez gain, estruktura militantetatik, eta oso prekarioetatik, sortu behar degula, ez? Osa, esan nahi dut, ia baliabideri gabe, ia ikusgarritasun oso mugatuarekin, eta horrek ere bere zailtasunak dauzkala, ez? Bai. Ez, ba, adibidez, orain itzultzen ari gara proposatu zen un dokumental hori, gero, ba, jendaren aurrean jartzeko adibidez, ezin dugu egin. Ezin dugu egin, ez dago guzkubiderik, eskatu beharko genioke egileari, eta banatzaileari saio bat euskaraz egin ahal izateko baimena emateko, baina seguru aski dirua eskatuko digute. Bai, esaten du Zitalkok euskaldunen egunerokoa esparru denetan. Bai, ados. Nik egingo nuke nola matizazio bakarra txikia da egunerokoa izan da ere eta esparru guztietan eman da ere, agian esparru digitalean gutxiago ikusten dela edo jende gutxiago dela kontziente, baina bai, osea, leku guztietan ematen den zerbait. Hori, nik uste atentzio gutxiago jartzen dela, agian ere impresioa, baina nik uste atentzio gutxiago jartzen dela eta orduan jende gutxiago hartzen dela horretaz eta jende gutxiago asaldatzen dela horrekin. Beste esparrutan ematen dena, baina bai. Hola bizitzera, pues ja ohituak gaude, zoritxarrez. Hori... Nei, esparro batzutan ere ibiltzen naiz aktivismoan, eta uste berdin hartatzen dala, leku guztietan. Hori da, oso, behin esantzun batek, eta arrazoi hauka, Euskal Enkoin zizan bartzala, Euskal Herriko altxorra, osea, ba, bestu beharko litzetegela praktikamente telebista publikoa bezala. Bai, ondarea. Karo, hori galtzen balin bada, galtzen dana, eskeda tragedia bat. Osea, da, bueno, a ber, norbaitek eukiko du, osea, Euskal Enkoin zitsita ere norbaitek eukiko du. Baino da tragedia bat, horrelako espazioa galtzea. Behintzat, zuen kasu konkretuan, estruktura ez da, bueno, osea, berez ematen dezuena legala da. Osea, ba, SRT bat ematea legala da eta zuke egiten dezunei bai, osea, ez daukazu hor arazo legalik eta ez daukazu, ez? Egia esan da asko ez dakit, baina ni saiatzen az jokoaren baliabide fitxategi erraldoi dana eman ordez, hori igual ez da izango oso legala. Nik egiten dudana da nire itzulpena horretan aplikatzeko fitxategi bat eman. Suposatzen du legala izango dela. Nik legala da, ez dakit ziur, eh? Esango nuke, itzulpen bat egiteko egileari baimen askatu hartzaiola. Baina... Gertatzen dena da, ikus ezina garen ez. Arlo hortan ere bai. Ba, claro, hori da, ez da lana baitzen. Ez da lana baitzen. Bai. Baitu bere alde txerrak eta baitu bere alde honak, ez? Eta, bueno, behintzat nire ustez remarkatzekoa da, eta hau interesgarri irutzen zait esatea, dala, pues, euskaldunok edo euskaltzaleok daukagun ekiteko gaitasun eta borondatearen adibide bat gehiago, ez? Egotea sortzen gauzak neri ideia oso potente iruditzen zait eta iruditzen zait gutxi esplikatzen dela hortikan kontua egotea euskaldunak gustatzen zaizkigun gauzak euskaraz bizitzeko espazioak sortzen, gustatzen zaizkigun gauzak euskara eramaten gustatzen zaizkigulako, hori oso potente iruditzen zait. Badagolako, ez? Nik askotan entzuten dut euskararen derrigortasunaren diskursoa eta guzti hori, ez? Eta, ba, edo, eskolako kontua da zerbait, eskeneri ezeti interesatzen, eta irutzen da, super interesgarri eta super potentea, zaletasunetik bultzatutako, osa, nina izorren oso fan, eh? Zaletasunetik bultzatutako, ez? Euskal duntze prozesu bat, hori oso interesgarri irutzen zait.
Eta irutzen zait garai honetan bastante ondo ematen dula. Bai. Bai, suposatut beste hizkuntza potenteetako batei hau kontatu eskero oso bai. Oso arraroa ibituko zaitula, ez? Norbait ibiltzea bere denbora librean bere hizkuntzara itzultzen gauzak. Euren hor... mentalitatea igual da eman, eman ere hizkuntzan, ez? Bai, bai. Horre... Hor, bueno, Euskal, segurazki etzai buruti pasatzen ere emango etzaien, jasotzen dute, eta hori ba, beti esaten dena, privilegioak dituenak ez da konturatzen privilegioak dituela. Egon zan, nire asko gustatzen zait, bideo joku bat ditzen dela, bueno, ez dakit nola ditzen den ofizialki baino, Phoenix Wright edo Ace Attorney edo dana delakoa, Phoenix Wright Ace Attorney da, bueno, epaiketa bideo joku bat da, vale? Orduan, inbar ditzu kasuak daude eta kasuak soluzionatu behar dituz, eta bar. Eta egontzan kriston polioa jarri zutenean jokua eta DS-an eta horrela Nintendo DS-an gazteleraz egon. Baina aterazutenean Steam-en eta Switch-en usteet izan zela edo PlayStation, bai, orain aterautenean generazio horretan PS4, Switch, Steam-en eta horrela ez egon gaztelera. Eta zeuden superkematuak eta ber, que nik ulertze ditut, baina baino hori ez, beraientzako zan agian excepzio bat eta guretzako da eguneroko ba. Bai, Steam eta olako dendetako foroak begiratuta jokunen batez badago, azte gaztelaniaz, frantzesez o errusieraz edo, ikusten dituzu, baino modu txarrian eskatuta, Meioika adierazpen, ez? Bai, bai. Hori da. Na, ez zailo no, inori okurritzen eskutzaioetan gauza bat zedatzea. Nik lehen esaten zenuna, berri utzuleko nahi lehen esan desun gauza bat. Bai, bai, lase, lase. Zerpizatzen hain itzan orain esan desunan, eta aktivismoaren inguruan, ze jende gutxi gabiltzan, eta nik usteet gaur egungo gizartea, bueno, aldatu gindala nola bait, nire nik baditu nire urteak, eta nire gaztarotik onera gizartea asko aldatu da, berriro ere digitalizazioaren ondorioz. Beste hainbat arrazioengatik ere, eh? Baina hori oso garrantzitsua da. Eta nik uste gaur egun aktivismoa mundu digitalean bilatu behar dugula. Ze bakoitzak bere txetik egiten du. Eta horregatik ere, digital munduan egotea ezinbestekoa irutze zait, euskal ikusentzunezkoen edukien eta produktuen sorreraren etorkizuna bermatzeko. Osa, bai. Beti nator berera, baina eske hor buruan da bat hemen datuta. Horretaz hitz egiten, ari da, bueno, kanpaina bat sortu da aurkeztuko ala larun batean, eta jartzen balin bazue, harridura ikurra aldatu gidoia, da gola tituloan jarrita. Aher, txin. Ahi eske, oain, iartuko. Vale, pues, hor, daukazu esteka, nahi balin bazue Telegram taldera sartu eta Telegram taldean jungo dia informatzen. Da dinamika bat, eskatzen diona Eusko Jaurlaritzari eta ITB-ri, basikamente, euskara sustatzeko eta kalitatezko edukiak bermatzeko, bai, bueno, ikusentzun eskotan orokorrean. Eta dagon edukiari ematea, ikusgarritasuna, ez? Ba, lehen esan duguna adibidez, plataforma zaldatzen danean mantentzea edukia, bikoizketak daudenak, porque hori da kaso bat oso iraingarria, daudela bikoizketa pila bat eginda, baina plataformetan ez daudela. Eta junbertzea la, oza, ez dutabe pagatzen, ez da, ize plataforma, baina junbertzea Euskal Encodingsea ikustea euskeraz, daukazunean pelikula ez da, ize pagatzen eizen, ez da, ize plataformatan, ez? Eta bastante iraingarri irutzen zaitu egia esan. Eta orduan, pues hori. Baina ibalin bazue, hor sartzen zate eta ba, enteratuko zate, gertatzen dien gozuz. Bale. Zuek, ba, gozerbait, pixkar, egia esan pixkar denetik anegon gaitz egiten, ba, gozerbait komentatu nahi dezuen ez dena galdetu edo dana lakoa? Basta gaitu.
Ikusi momentu baten Twitchen jende pila bat dagoela hor ate eta ikusi ditut Bai. Streamerrak edo biltzen dienak hemen zuzenekoetan eta ba igual ez da aipatu baina hor ere kristan komunitatea sortu da eta igual orain gutxitxo hau ibiltzen die baina horrek ere bastante ba bueno beharra dagoela, horren bai. Beharra dagoela, ez? Bai. Eta bai. Hori be, sustatzea da... Bai, hori indartzea, eta... indartzea eta laguntzea, eta erakundetatik laguntzea ere ondo legokela. Bai, bai hor... Bai, bai, bai. Twitchek daukan arazoa zentzu horretan da, euskal komunitatea bastante mugatua danez, askotan, zuzaude paretarekin. Eta, bueno, segun noiz, bagian, ez aizu guzizon detortzen. Osea, nire ustez horrek jarraitzea batzutan eten egiten du, esaten duzulak, bueno, etortzen ezkizu zalantza, baina hau egiten agona, zerbaiterako baliagarria, ez da baliagarria, jarraituko ez, kematzen hau, ez nahu kematzen, eta hori ez, eta orduan komunitatea aukitzea aldatuko luke pila bat egoera. Egotea jendeak, gaina nere streamean eskertzen dut pila bat, pasatzen da zuzenean ibiltzen dan jende pila bat. Baina eske, segurunago nere streametikan pasatzen dan jendea, beste streametatikan ere pasatzen dala, eta asko eskertzen da, baina usteet puntu batera arte dala burbujatxo bat. Eta iruditzen zait interesgarria dala burbujatxo hori hautsi edo zabaltzea. Adibidez, nik egun batean egin un ikastaro bat, hau probablemente kontatu gehiagotan baino, egin un behin ikastaro bat, bueno, ikastaro da zen, TikTok eta Twitchi buruz nerabekin, nire herriko nerabekin. Eta denak erabiltzen zuten edo gehienek erabiltzen zuten, baina gehienek zituzten erreferente erdaldunak, eta egin un bideo bat TikTokekoa, TikToken dabiltzen euskaldunekin, eta bakoitzak egiten zuen bere aurkezpena, eta bideo bat 8 minutuko da horrela, eta orduan ikusten zituzten ba, euskaraz egiten zuten pertsonez berdinak, eta aurkezten zuten beren burua, eta esaten zuten, bira, pues nik hau egiten dut, eta niri hau gustatzen zait, eta niri beste hau gustatzen zait. Eta orduan, pues, zuri zerbait interesatzen balin bazaizu, juntzaitezke horrea. Horrelako gauzak falta dira. Falta da, jendeak bere zaletasunak partekatzen ditun euskarazko espazioak, euskarazko streamerrak, euskarazko eduki sortzaileak, euskarazko gauzak topatzea. Eta hori da kriston arazoa. Hori da kriston arazoa. Iruditzen zait, oso, badirez, streamer aldetik, oso jende gutxi dagoela, eta horrek dauke alde txar bat dela, presio bat, ez? Zuzabitze iguala astean behin emititzen, eta emititzea usten badiozu, bai ez da, ja, desagartu dut dana. Eta orduan, egon boko bazien, ba, ez dakizema pertsona, ba, bueno, ba, gaur ez dute, bai. Korrez, azte honetan ez dute emitituko, eta, bueno, ba, lasaitasun hori da. Eta bestela da, ez dakit, iruditzen zait, horrek presio estra bat gehitzen dola, orduan zenbat eta bai. Komunitate handiagoa eta jende gehiago inguruan, ba... Komunitateriko kompromezua edo lotura, ez? Pixka bat. Nere ustez, badago galdera bat superragobiantea batzutan dela. Ez que, nik ez bali maet egiten agian ez dago euskal representazio horik. Eta... Da oso egoera prekarioa. Egoera da berak esaten zuena. Baina horrek ere badauka zer ikusia dagoen audientzia kantitatearekin. Ze hori ere ikusten dugu ere batzuk ba igual streamer edo youtuber edo tiktok edo euskeraz esten dira eta gero pasatzen dira gaztelaniara. Audientzia bila. Nabaria da. Bueno, audientzia nola bilatu ere ba igual ez dago gure gaitasunen artean eta beste gorago dauden beste batzuk egin behar dute ere. Beti noa gora, baina... Ez ez, baina, nire ustez gora jumar da. Osea, goian gauzak aldatuko balira,
egitura guztian aldatuko lirateke gauzak, osea hori oso gauza. Ba, ez, gauza batek bestea alikatzen du, audientzia gehiago balego, sortzaile, eduki sortzaile gehiago ongo lirateke ere. Bai. Nire daukatorren inguran ideia bat, polemikoa suerta daitekela batzutan, baina niruitzen zait, maigaineratu beharrekoa dela. Eta da, euskarazko, osea, interneteko euskarazko industriaren behar, industria nola itzen da. Baina, profesionalizazio edo bizibilidade haundia daukaten pertsonen beharra. Egongo balia, bi pertsona, benetan ikusgarriak Twitchen adibidez, horrek aldatuko leku guztiz, esperientzia. Egongo balitz pertsona bat erdibizia itekena, ez dut esaten berrogeita mar, esaten dut pertsona bat egongo balitz erdibizia itekena Twitchen streamak euskaraz egitetik, horrek aldatuko luke asko planteamentua. Nire ustez. Eta ez dago. Ez dago. Eta hori da... Baina hori nola lortuko genuke? Ze horren galderari kotatzen dut. Ze hori ere audientzia kontua da. Zenbat eta claro, audientzia lortu behar da. Persona batek gaitasuna edukiko du hainbeste gazte pentsatzen ez, gazteak dira etorriko direna gehien bat. Igual beste batzuk ere. Igual hemen edadismoarekin ari naiz. Bueno, mira, etortzen dan jendea nola erakarriko dugu jende hori. Ze persona mota izan behar du. Horrelako erakarpena edukiko duena. Nik uste dut industria sortu behar dela badiru laguntzetatik. Bai, osa, obviamente horrek eragina du, baina niretzako bastante gauza relevante izan zen, gauza turbio bat, berez, baina, osa, kontestuan ulertu, bale? Nola da, nola dia estatu batutako fanatikoiek, Anon Q edo Q Anon edo jende hori badakizu da? Bueno, pues, Q Anon edo Anon Q edo dana delakoa zan pertsona bat. A ver. Harry puntekin, vale, jarriko tarkakuso bain ez, baina jarriko. Bueno, pues, jende honek egiten zuen eitxan deitze zan, oza, zan fortxan bezalako zure, baina turbiagoa, eta eitxan uste ditzela. Eta horre egiten zituen, mezu kriptikoak jartzen zituen, nizarrak den plan mundua bukatuko da, eta horrela ez. Eta gero zegoen jende bat, neri horrek flipatu zian, zegoen jende bat, ziala, jende nagusia, en plan berrogeita mar urterekin, podcastak egiten, deszifratzen, zumbatu horiek jartzen zutena. Eta zegoen kriston komunitatea, jende supernagusiarena, bueno, supernagusia, jende Twitcheko, oiko jendea ez dan, ez? Oiko adintartea ez dan, zea batekoa, eta superinteresgarri irutu zen, hori egotea. Eta horiek dian ere referenteak adinez berdinetara iristearen aldetik, ez? Beste guztian. Ideologikoki ez. Ez, bainon irikizian aukera bat, eta nik uste horrek egintzula nire streama pasatzea bideojokutan jolastetik, saiatzea horrelako, gaurkoa bezalako gauzak egiten, eta saiatzea hitz egiten jende ezberdinekin, horti gutxira nire ama elkarrizketatu nun. Hitz egiteko, bera ibiltzen da hipermartxan, eta hipermartxari buruz hitz egiteko. Eta esan nun, joder, eski hor dago, kriston, esparru zabala dago jende pila bat, kontatu itzazkena gauza superinteresgarriak, ez dago nola bitua Twitchen ibiltzera, agian ez aiolaterako Twitchen ibiltzea, baina zugon bidatzen balin badezu, etorriko dela, kontatuko dula, eta sortu daitezkela ezakit. Oiturra kontua izango da. Horein jarri du norbaitek. Ekintaekinen erreferentea eitxan, klipa egine eta bidalia. Oso ondo, tio. Bueno, ba hori. Ez, iruitzen zait oso interesgarria. Eta ni saiatzen ari nahi zortan, nire streama baliatzen Twitchen, Euskal Twitchen adinaldaketa edo emateko. Osea, ez dakit lortuketen eta ez dakit lortzen nahi zen. Baina interesgarri irutzen zait esploratzea hori. Esploratzea Twitchen ibiltzen ez da jendearentzako.
Ez dakinik, berez, pentsatzen jarri eskero, Twitch ez da olako gauza arraroa, adin batetik aurrera ez ibiltzeko, ohitura kontua iruditzen zi gehiago, ez? Ez da, ez dakit. Azkenean da zuzenean emititzu eta hitz egitea ez da beste munduko ezer. Orduan, ba, iruditzen zait, olako gauza posible izango dela egitea, baina, bueno. Nik uste tortikan etorriko dala. Etorri egitekela pixka bat egoera aldatzea. Osea, jende anitzak sentitzea beretzako interesgarri zen daiteken espazio bezala. Eski orain, edo orain ez baina. Orain dela urte batzuk etzan ikusten hori. Batzuk ez ekiten zertzen Twitch eta zitzaien interesatzen, eta edo erlazionatzen zuten gauza negatiboekin edo dan analakoa ez. Eta irutzen zait interesgarria dela, nahi balin bada pues, zabaldu publikoa eta hori, irutzen zait interesgarria dela, planteatzea, eta hemen egingo banu saiatuko bagina egiten zuri interesatuko litzaizuken zerbait, adibidez, hauteskundeen kobertura genuen hemen, bertsolari txapelketaren jarraipena genuen, egon geha hitz egiten estatu batutako euskaldunekin, egon geha hitz egiten gauza ezberdin pila bat eta zegoen geha gauza ezberdin pila bat egiten, eta hori iruditzen zait oso interesgarria. Oso, ezakit. Gero emaitzak eman goitu edo ez, edo beste bat eman goizkio, eta agian eri ez gertu daiteke eta super lasai horrekin. Baino interesgarria iruditzen zait, experimentazio bezala. Hori da. Antarako behar da, berriro ere, edo ETB-ek, edo zabalpena ematiaz, bestela... Bai. Bestela bai. Berdin da dina, konturatu ere bai. Ez dira ingo. Ez badakite hor zaudela, ez da ikuste ikusten. Bai. Hori da. Baina bai, Twitch izan daiteke plataforma bat egokia edo zeintzat, hori hala da. Ni beti pentsatzen gazteetan, pues, gazteak direlako natibo digitalak eta bai, ba, beti daudelako hor, baina helduentzat ere bada. Bai, ni kooratzen naiz beti... Nik ez neukan mugikorra 2009an, uste, ez neukala mugikorra. Ez esaten uzertarako, nik mugikorra, nik ez telefono zitza egiten. Eta egontzan, manifestazio bat, uste, egunkariaren azala, eskiz nago seguru, baina uste, egunkariaren azala, eta Bilbora joan ginen. Eta gintzuten, isa lehen Twitter daite zanean, egintzuten deialdi bat, jende frikia juntatzeko gauzak egiteko. Eta nik esan nun, a ber, ni jende frikia naiz, juntatu naiteke, venga, banoa. Eta egin genuen, lehenengo, niretzako lehenengo aldia zuzeneko bat egin nuna, eta izan zen manifestazioak urritzen, eta ni jo nintzen de reportero itxera atxero kamarerekin jendeari galdetzen. Bueno, zergatik zaude manifestazioan, zerke ekarri zaitez da, izan, me encanta. Nik oso ondo pasatu nun, jendeak kriston beldurra zian, porque zai ez un zein da tipu hau, eta zergatik hau kamara batekin grabatzen. Baina, bueno, nik oso ondo pasatu nun. Eta hortik, o sea, hori gertatuta ezerrea, esan un mugikorra bat behar dut. Ta hori zentzan, mugikorra erosi nun momentua, eta hori zentzan ere bizitza aldatu zuen, eta probablemente horri esker nago gaur hemen. Porque momentu horretan esan un buatio nekriston potentziala duka, eta gero hortikan jun naiz, pues hasieran kontzertuak ematen genitun, itzaldiak ematen genitun, zakizer, baina oso estatikoa bezala ez, gauza bat eman, eta listo. Eta orain, pues, interakzioaren kontua, eta hori Twitchen, baina ordun interesatu zitzaian, eta... Bezuz, oain jarri dute txatean, ea iruditzen zaiten Sánchezek Puigdemontekin aliantza ingo dun, eta etorkizunen referenduma egongoan, oso ondo. Bueno, pues hori. Ba, niretzako hori izan zen momentu superklabea. Esan zialako, hemen mundu berri bat dago, guazen esploratzera. Eta, bueno, ba, osea, orduan, nola nibili naizen interneten, gauza oso ezberdinak egiten, ez eta erlazionatzen bakarrik bideojokuekin, eta oso errez desbinkulatu naiteke bideojokutatik. Da, gustatzen zait. Bai. Bale. Ba, En verdad, hori. Ez que, ez nahi zegoen denbora kontrolatzen eta gidoi gabe nao, osea, ni nago, bale, orduan, ba, bukat,
aipatu dezakegu nahi balin bazuezuek ezakik zerbait daukazuen esateko amaitzeko eta Bueno, nire aldetik eskarrik asko leku amategatik gure iritziak botatzeko eta euskal sorkuntza ikusentzunezko sorkuntzaren inguruan hausnarketa hau egiten alizateko. Eskarrik asko, beti bezala. Hori da, berdin, eskerrak eta, bueno, eta animatu ba, ikuslei, ba, azpitituluak, gehimerontxia, euskal enkodintz, ez dakte, alduten bideetik, ba, euskarazko produktuak, euskarazko edukia konsumitzera. Eta sortzen diren egitasmo guztiak, ba, besten. Hori da. Bai, bai. Hori oso garrantzitsua izango da, eta nire ustez, hori sortzen dien egitasmoak babesteak dakar, ez? Komunitatea bere baitan babestea, eta hori oso interesgarria eta oso potentea. Bale, orduan, orain nola amairu pertsona dauden, eta gutxitan egoten dian nire kanalean amairu pertsona, raid bat ingoet. Ez? Zein da bil mesedez txateko jendea, raida egiteko zein egin aldiot? Txun, hemen baukat. Ezka daukat, movida bat. A ber, txun. Nik ez dakot Twitch irikita, ez dut ikusten hor da, joet. Ez. John Lee zentresnan arabera, euskarazko Twitchen dabilen bakarra zuzara. Vale, bueno. Mugikorran edo, ez? Vale, a ber, bestela hemen utziko dut, baina jo, pena emateit, porque behin raide egin ezakela, eske normalean oso ikuslo gutxi edukitzen ditut. Nik dauzkat bi perfil Twitchen. Bat da, elkarrizketena, eta bestea da, relajatzeko. Eta relajatzeko da, bide jokutara jolasten, baina ni diosok ezit, adibidez, oain dela gutxi nun bat, goizeko iruretan, porque, osa, non, zergatik. Eta hori, ordan, horretan ez dut inoiz ikuslerik edukitzen eta pues elkarrizketa daudenean batzutan edukitzen ditut eta pues Mexiko iruretan bilatu itazu, osea, Nevadan bizi diren euskaldunak, a ber. Ojo, pendiente dago zerbait da, gaude makinatzen oraindik an zehaztu gabe dago, baina bueno, badazpa diegoteko jendea. Gaude makinatzen egiteko zuzeneko bat, futbol amerikarrari buruz. Eta molatuko zuen pila bat futbol amerikarrari buruz hitz egiteak estatuatuako jendearekin. Osea, estatuatuako euskaldunekin hitz egitea futbol amerikarrari buruz izango zen aluzinantea. Ez dakit zergatik ez duen esploratu dan begiratuko, baina uste ez dela asko esploratu eta irutzitzait super, joder, super interesgarria. Bale, orduan, jarrikoet berriro hau eta bukatukoet. Vale. Jarriko, hor daukazu Telegram taldea, orain nahi balin bazu sartu, bat ematek ez badu ikusi Telegram kanala daukazu aldatu girena, nahi balin bazu informatu kimenak emate ditunetaz. Zoi bi eskerrik asko, pila bat eskertzen dut, gaina, osea, pazientzia daukizue eta eskenizate eta asko eskertzen dut. Animatu izana, eta ikuslei pues baita eskerrik asko pasatzetikan pila bat eskartzen da chat aktibo egotea gehia san lasaitasun handi ematen du eta asko gustatzen zit. Vale. Ba hori, eskerrik asko denei, vale? Eta aurrera. Vale. Agur. Zuri.